berezia aipatu behar da, LOMCE ez dela berez lege isolatu bat, ez hezkuntza dator, baina sartzen da Espainiar Estatuak ekin duen berrantolaketa prozesu baten baitan. Nabaria da, Espainiar Estatuak egun bizi duela krisi ekonomiko zein politiko larri bat, eta horri erantzuteko sartu da berrantolaketa prozesu baten, hain zen bi esparroi erantzuteko. Batetik badaukagu, zerbitzu sozialen privatizazio eta murrizketa guztietan ematen ari den prozesua, eta bestetik ere, azken boladan ekin duenez, oldarraldi identitario eta berzentralizatzaile guzti hori. Hortan, LOMCE gogatzen dugu, entzun ere ez, estatu neoliberalaren berrantolaketa horretan, eta oldarraldi identitario espainolista horren bidean. Horrekin batera ikusten dugu, LOMCEk egarriko dituen ondorio nagusiak kokatzen ditugu bi eremutan, ez? Batetik, Euskal Herritarron hezkuntza eskubideen izango duen eragina, eta bestetik Euskal Herria beraren herri gisa dauzkagun hezkuntza eskubideetan izango duen eragina. Lehenengo dagokionean, herritarron hezkuntza eskubidea dagokionean, argi dago LOMCE badela hezkuntza merkatuen interesara doblegatzeko tresna garrantzitsu bat. Eta bide horretan ekarriko duena da, lehendabizi, hezkuntzaren bidezko aukera berdintasunen bukaera, edo erabateko ezabatzea, eta hezkuntza beraren elitizazioa. Horrekin batera, bilatzen du ikasleen sailkapen goiztiarra, oso adin txikitatik klase sozialen arabera bereizten hasteko ikasleak. Horretaz gain, berrez hartzen ditu LOMCEk aspaldiko errebalidak, maila nazionaleko ebaluaketa sistema baten bidez, eta hortaz gain, orain arte hezkuntza komunitateak izan duen parte hartze eskasa ezer-ezean uzten du, eta ikastetxeen edo ezigunen autonomia erabat deuseztatzen du. Eta horrekin batera ere, sexu bereizketa edo diruz laguntzeko beta zabaltzen du hezkuntza sisteman. Eta Euskal Herriaren eskubidei dagokionez, lehen ere Asiarrek esan duen moduan, estatuak bere berzentralizaziorako berrantolaketa bat egiten ari da, eta hezkuntzaren zentralizazioa ekarriko luke LOMCEk berak. Herrien, estatu espainolaren barruan dauden herri desberdinon asimilazioarekin batera. Alegia, Bertek esan zuen moduan, katalanak espainolizatzeko lege bat zen, soilik katalanak baizik eta bertoko herri guztion espainolizaziorako, ez? Horretarako zer egiten dute? Estatuak alde batetik hartzen du hezkuntza kurrikulumaren erabateko kontrola. Ia ehunean berak ezarriko du zer eta nola eta zein ikuspegitik ikasi behar duten ikasleek. Beste alde batetik hizkuntzari eragiten dio izugarri. Gure kasuan, euskara ez bigarren mailan, baizik eta hirugarren mailako hizkuntza bilakatuko litzateke. Hirugarrenez, lehen esan dugu moduan, euskaldunon asimilazioa eta adoktrinamendua bilatzen du, eta azkenik horren guztiaren ondorioz hezkuntza sistema propioa eraikitzeko bide guztiak ixtera dator.